Tira, goizeko azken mahaiari ekingo diogu, mahaiaren izena Arestiren poema batetik hartutakoa da, bakeak kaltea egiten baitio euskarari, bai? Hontan kasu honetan ere ez dago justifikazio handiren beharrik Arestik hasieratik eta etengabe pentsatu baitzuen baita ere euskararen auzia eta horretan jardun baitzuen besteak beste bere bizitza guztian. Orduan, aprobetxatu nahi izan dugu gai hau edo auzi honen gaurkotasunaz ere hitz egiteko gaurko jardunaldi honetan. Horretarako, mahai hau osatzeko eta hain justu euskararen auziaren gaurkotasuneko behintzat elementu batzu ez hitz egiteko, bi hizlari ekarri ditugu, alde batetik Iñaki Martínez de Luna, soziologoa eta soziolinguista, Garabideko lehendakaria ere bada oraingoz, eta beste alde batetik Aitor Bizkarra, EHKS-ko kidea, besteak beste, eta batik bat esan dilen, baina hortik kanpo bertsolaria ere bai, eta beste hainbat kontu ere bai, humorista esaten du. Bueno, bai batak bai besteak, batean eta bestean, eta hainbatetan landu izan dute euskararen auzia. Gaurkoa pixka bat naiz eta mahai bat izango den, bi hitzartze bereizi izango dira. Alde batetik, Iñakik azken urtetan behintzat, eskuartean ibili duen ikerketa baten emaitzak eta auziak ekarreko dizkigu, hemen atzean daukaguna, immigrazioari eta euskerari dagozkion zenbait datuekin eta ikerketarekin osatuta. Eta gero ondoren, Aitorrek gehiago euskararen auziaren ulerkera orokor bati dagokion eta gaur egungo koiunturari dagozkion, bueno, hainbat auzi ekarriko ditu mahaira. Orduan, lehen esan bezala, ordubietarako bukatuta egon behar du, saiatuko gara, gero hau eta gero ere, eztabaidarako tarteren bat edo galderarako tarteren bat baldin badago, denborak usten baldin badigu ere irekiko dugu. Horixe. Horrela, Iñakiri emango dio lehenbizi hitza eta gero Aitorre jarraituko dio. Eskerrik asko, Paul. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta, bueno, ez dakit nik zuei zerbait emango dizuedan, baina zuek bai ja ilusio puntu bat eman didazue. Nire gazte garaia gogorarazi didazue. Eta aurreko saioan entzundakoetatik hainbat kontu eta hainbat kontu nik ere bizi izan ditut gaztetan eta planteamentu horiekin bat egiten dut. Bat egiten dut gizarte justiziari buruz daukazuen kezkarekin, baita ere identitatearen gaiarekin duzuen kezkarekin, eta baita ere egoera sozial orokorrarekin duzuen kezkarekin. Oso pozgarria da gazte giroan ere halako kezkak bizi-bizirik daudela ikustea. Eta, bueno, nire saioa luzatu gabe, aber gero galdera erantzuneko tarterikote dauen, hasiko naiz besterik gabe. Baldintza demolinguistiko orokorrak. Hemen, Xabier Barandiaranek idazten zundula urte batzuk, gaurko erronkarik handiena immigrazioa dugula. Gauza jakina da, ezta? Eta horren aurrean, gure etorkizuna immigrazioan datza. Immigrazioak daukan pisuarekin, eraginarekin eta ekarpenarekin, gure etorkizuna horretan datza neurri handi batean, ezta? Eta immigrazioa aukera gisa, ez arazo gisa bizi behar dugula, aukera gisa. Nortasun kolektibo, plural eta dinamikorako baldintza berriak sortu behar dira. Claro, gure identitatea, gure hizkuntza, eta etorkinak hor ze gertatzen da. Etorkinek
erdaldunen proporzioa areagotuko dute. Eta zainbat euskaltzaleren kezka bada hau bakarrik falta zitzaigun. Erdaldun gehiago biltzea mundu honetara, ezta? Parez pare, ala aurrez aurre, hori da auzia batzuentzat. Hemen Barandiaranek bera planteatzen zuen, si las personas inmigrantes interiorizan la narrativa sobre el euskera en términos de exclusión y de barreras de entrada, se producirá un mayor aislamiento social del euskera como instrumento de comunicación y como una herramienta para construir socialmente la realidad. Orduan, kontuz nola ulertzen duten euskararena. Etorkinen iritziak. Orduan, Xabier Ayerdik, Pepe Oleagak eta egin zuten inkesta bat duela 3 urte, eta niri eskatu ziaten emaitzak interpretatzeko eta erakusteko. Hemen dauzkazue inkestan sartutako hainbat esaldiren inguruko erantzunak, eta gorriz daudenak dira desadostasunak esaldi hoiekiko, eta berdez daudena dira adostasunak esaldi hoiekiko. Tartean dauden zifra txuri hoiek, lauki txurian dauden zifrak, horiek dira ez bata ez bestea, ezta? Gero badaude esaldi nahasgarri xamarrak formulazio negatiboa daukatelako eta, baina, hildo berekoak dira. Horietan, sailkapen bat eginez, ikusten duzuenez, alde handia dagoela esaldi batzuekiko eta bestikiko batzuk erabat ados eta beste muturrean erantzuna kontrakoa duten erabat, ezta? Motivazio instrumentalak izan daitezkenak, argudio instrumentalak. El euskera es necesario para hacer vida en la comunidad autónoma vasca. Nagusitzen dena da desadostasuna, inmigranten artean. Ez da, beharrezkoa, ez da? Horrek aldatzen du pixka bat udalerri batzutan, udalerri txikiagoetan, nagusitzen dena da adostasuna, bai, el euskera es necesario. Eta euskara ongi ikasi duten etorkinen artean. Horiek ere baloratzen dute osondo euskara jakitea eguneroko bizitzerako, ezta? Eta beste esaldi bat, prefiero consumir contenidos en euskera, hori erabat kontra, ez dute nahiago. Integratzaileak, el euskera sirve para integrarse en la comunidad. Ados, laguntzen du, eta adostasun hori areagotzen da gehien bat udalerri txikiagoetan, euskaldunagoetan normalean. Motivazio integratzaile beste batzuk, aprender euskera es importante para mí. Ez pertsonalki askorentzat, gehiengo batentzat, ez. Gizonezko eta emakumezkoen artean, nire sorpresarako, alde gutxi, nik emakumezkoen eratzun positiboa espero nuen, eta niri harridurarako gizonezkoen artean da pixka positiboa. Egia da, aldea ez dela izugarria, eta bietan, aprender euskera es importante para mí, ezetz. Udalerriaren arabera ja aldatzen dira gauzak, udalerri euskaldunagoetan, eta euskara ongi dakiten etorkinen artean, bai, oso importantea. Horiek bizipen ona izan dute euskara ikastearekin, ezta? Afektiboak, zer hizkuntzak badute konponente afektiboa, ez da komunikazio lanabez hutsa, ez da kontu ideologiko hutsa, ez da instrumental hutsa, baita afektiboa ere, ezta? Eta el euskera me parece un idioma bonito, erresa, ezta? Me gusta el euskera, pizka gutxixiago, baina, eta ongi dakiten artean bai, me gusta el euskera mordo bat, ikasita gero, ez da.
cognitivo-culturalak. Es enriquecedor que existan dos idiomas en la CAP. Baiezkoa. Bueno, eleaniztasuna positiboki baloratuta, ez da? Me gustaría saber más euskera. Bai, batez ere, udalerri txikiagoetan. Es interesante aprender euskera. Bai, batez ere, udalerri are txikiagoetan. Eta behan igual ez duzu ikusten hortik. Me gusta aprender nuevas lenguas como el euskera. Ba, bai. Bueno, orduan, maila kognitibo, kulturala, afektiboa, ikuspegi ideologikoak. Todas las personas de la CAP deberían saber euskera. Ez. Menderrigortasuna beti. Ongi dakitenen artean ere, ez. Se fomenta demasiado el uso y el aprendizaje del euskera. Ez daude ados horrekin. No se fomenta demasiado. Todas las personas que quieran trabajar en la CAP deberían saberlo. Ez. Bestela, claro. Eta euskara ongi dakitenen artean, jarraitzen du eskoan nagusi izaten. Instrumentalak, baina hau diferente, aurrekiko. Elkarrizketatu pertsonei, zuen seme alabak edo umeak, nola ikusten duzue. Que los niños y niñas aprendan euskara es importante para su futuro. Argi dago, ez da? Bai, importantea. El euskera genera dificultades a los niños de origen extranjero en la escuela. Nagusitzen da, ez etxa. Ez izugarrizko diferentziarekin, baina hori da. Kulturalak aurrekiko, beti ere. Me gusta que los niños y niñas aprendan euskera. Eta hori areagotzen da, udalerri txikitan, baina hiriburuetan ere, lautek hiru ados daude zea horrekin. Ideologikoak. ¿Se obliga a los niños y niñas a aprender euskera? No se obliga. Eta unazgarri xamarra da, no se debería obligar a aprender euskera en los colegios. Hemen ikusten denez, erantzun gutxi jaso dira, esaldi bera nazgarria delako, ez da? Eta hor parekotasun bat agertzen da. Bueno, hor labur bilduz hori zer. Bueno, nolabaiteko amia eginez, amia, valorazio bate, hoxe, aukerak, auleziak, indarguneak eta zeak, ez da? Hemen daukagu progresio bat. Zea ideologikoak, planteamendu ideologikoak, mehatxu bezala antzematen da. Ez, kontuz, imposizioa, derrigortasuna, denok jakin beharra. Aukera bezala ikusten da afektiboak, kognitiboak, kulturalak, ondo ikusia dago, abai, politxa, gustatuko litzaidake, bueno, ez daukate percepzio txarrik, eta hori ez da abia punto txarra. Aulezia, integratzaileak eta instrumentalak. Ez da beharrezkoa hemen euskara jakitea bertan bizi alizateko, hor aulezia dago, ez dute premia formal handirik ikusten, eta indargunea, eta hemen aurrak agertzen dira berriz. Indargunea da, kulturalak, instrumentalak, eta bai, eumeentzako, seme alabak, ume guztiek, oie jakin behar dute, oso ondotorriko zaie, balioko die, eta dut beste, ez da? Bueno, orduan, ze gertatzen da horrekin, hau ezagutuko duzu ezuetako asko, ez da? Maslowren premien piramidea, eta horretan, bekaldean, premia fisiologikoak arnaz hartu, elikatu, deskantzatu, sexua,
Bigarren maila batean daukagu segurtasun fisikoa, lanean, baliabidetan, familiarra, osasun aldetik. Hirugarren mailan daukagu ja premia sozialak, laguntasuna, afektua, gertutasuna, intimitatea. Laugarren mailan daukagu estima, aitortza, arrakasta, aitortua izatea, errespetua irabaztea, konfidantza zibiltzea, eta ja, azken muturrean, gailurrean daukago autorrealizazioa. Lehen artea eta kultura eta aipatu den, nik uste hor bete-betean horretan kokatu daitekela, ezta? Bueno, ze gertatzen da, etorkinek dauzkaten premiak lehenengo 3 mailetakoak dira gehien bat. Bizi ahal izatea. Eta 3. mailan ez bizi ahal izatea animalitxo bat edo loretxo bat bizi den bezala, baita ere ja afektua, intimitatea, animaliak ere afektua behar izaten dute, ezta, eta transmititzen dute. Orduan ja, etorkinek premia horiek dituzte bete-betean, batez ere etorri berriak edo direnean. Zer gertatzen da euskaltzaleekin? Gure premiak beste maila horietan kokatzen direla gehien bat. Bizi ahal izaten gara pertsonalki modu duinean, beko parametroak beteta, baina euskaldun, euskaltzalea garen neurrian eskatzen ditugu beste maila horietan ere hizkuntzak lekua izatea, ezta? Baita artean ere adibidez, ezta? Orduan, honek zer pentsa erazi behar digu, ezta? Ez dauzkagu euskara eta emigrazioaren ikuspegi erabat berdinak, premia diferentetatik abiatzen garelako. Eta hori oso importantea da ulertzea. Etorkinek euskararen gaia ulertu dezaten, jakin behar dute gu beste ikuspegi batetik ari garela, beste premia batzuetatik, beste baldintza batzuetatik. Hori transmititu behar zaie eta haiek, edo hobeto esan da guk, haien gandik ikasi behar dugu nolako egoeratan dauden, ze premiak dituzten. Eta lagungarri ezaion guztiak printzipioz ez diola balio. Eta etorri berriak direnean euskarak gehien bat ez die balio izaten berehala, ez da. Orduan, elkarru lertzea importantea da. Empatia beste horiek zer sentitzen duten, nola bizitzen duten. Hori da lehenengo pausoa aurrera elkarrekin egin ahal izateko, ez da. Eta aurrera begira zer? Hau da uste du Zarautzeko euskara teknikaria. Euskara bizi berritzeko politikan ezinbestekoa da bizilagun berri horiek euskarara erakartzea. Eta Barandiaranek un permanente diálogo con la inmigración que identifiquen el euskera con la acogida, con la pluralidad cultural, con la apertura y con un mundo que permite la incorporación a una vida que encaja con sus expectativas. Ez dadila izan justu kontrako impresioa. Euskarak mugatzen gaitu, baztertzen gaitu, buelta eman behar diogu gaiari eta nola planteatu ondorio positiboak izan ditzan. Eta Patxi Juaristik beste esaldi hau esaten zuen, hizkuntzen inguruan egiten den edozein arau, plangintza edo politika eraginkorra izango da, balio etikoetan oinarritzen bada, balio etikoetan. Lehen artea eta aritu garela, nolako balioak daude artearen percepzioan. Hemen ere importantea, balioak beti argi eta garbi jarri behar dira aurretik. Eta
aldiz, zigor hutsean inposizioan, kontrako neurritan, zigor hutsean oinarritzen diren hizkuntza politikek aurrera ateratzeko arazo gehiago dituzte. Osea, etikaz aparte, ikuspegi praktiko hutsetik ere, zigor edo inposizio hutsean oinarritutako neurriek baldintze planteamentuek emaitza kaskarragoak. Bueno, besterik gabe, mila esker. Bai, igual egingo duguna da, orain batek galderarik balu Iñakirentzat, orain egin dezala, eta gero horrela ja bigarren hitzartzearekin hasiko ginateke. Baldin badago, Hori da. Bai. Aupa Iñaki, egunon, oso interesgarria laburpena, baina era berean iruditu zait kontradiktoria ere bai. Hau da, azalduko dut. Horre, lehenengo puntu batean, inkestan galdetzen zen edo proposatzen zen alako esaldi bat. Ez da beharrezkoa hemen euskara jakitea. Gau, honek interpretazio kontradiktoria dauka erabat. Zen neuk egia esan, erantzungo nuke egia dala hori. Hau da, ez da beharrezkoa tamalez esango nukenik. Euskal Herrian euskara ikastea. Gaur egun ez da beharrezkoa. Claro. Eta beste batzuk esango dute, eskerrak ez dela beharrezkoa euskara ikastea. Dala esan bakarrik ez, helegiteak euskararen kontra, tabar, planteatzen dituzte, da gainera irabazi nunbait. Epaileek horren alde agertzen direlako. Ni galdera bat egiten dut. Beharrezkoa da gaztelera ikastea Euskal Herrian, edota frantsesa. Ulertzen diazu? Orduan, gazteleraren beharrezkotasuna ez da kuestionatzen, ez da galdetu ere. Edota frantsesarena. Euskararena bai. Bueno, eta bigarren kontradizioa oraintzu amaieran esan duzu. Norbaitek ez dakit eskapatu zait izena, baina esan du ezinbestekoa da etorkinak euskarara erakartzea. Hor kontradizio ikaragarria daukago. Ea nola garbitzen dugun hori. Batetik esaten badugu ez da beharrezkoa euskara ikastea eta bestetik ezinbestekoa da euskarara erakartzea, ze politika egin behar dugu, ze hizkuntza politika. Eta amaitzeko ginda oso interesgarria iruditu zait. Honekin esan nahi dudana da inkesten interpretazioa inkesten galderetan hasten dela, ez da? Orduan, azken ideia bat hemen atera dena da nola izan da, azken ideia hori, ia ez dudan galtzen. Bai, zigor hutsean oinarritzen den hizkuntza politikak aurrera egiteko arazoak ditu. Patxi Juaristi, usteot izan dela. Nik neure gazte garaira, ume garaira, egiten dut, ni familia euskaldun batekoa naiz. Hau da, gure hizkuntza etxean euskara zen, eta zigor politika hutsez eraman ninduten gaztelerara. Eta ez ni bakarrik, nonbait guztiok eraman gaituzte zigor politika batez gaztelerara. Ordan, ea nola planteatzen ditugun galderak, eta ea nola interpretatzen ditugun emaitzak, esango nuke. Interrogazio handi bat jarrita Iñaki. Bueno, oso galdera interesgarriak. Lehenengo, euskara ez da beharrezkoa, gaztelania bai, euskara ez da beharrezkoa. Nik galdera bueltatuko dizuet.
hemen bizi diren hainbat eta hainbat erdaldunek bertakoak, jatorriz eta familiz eta bertakoak, euskararen premiarik badute. Erantzuna hor dago, ez da? Ez dakit, neurri bateko premia izan liteke, askotan da bizilekuaren arabera, hor ikusten genuen ere, zonalde txikiagotan, euskaldunagoetan, erantzunak askoz euskara zaleagoak ziren, ez da. Orduan premiak inguruneak markatzen du, ez da. Eta bueno, hori norberak baloratu beharko du. Ni gazte nintzela erabaki nuen, euskalduna nintzela, euskarek hasi behar nuela, eta hala egin nuen. Eta gainera enteratu nintzen euskara existitzen zela 5 bat urte nituela. Nire aitari galdetuta zerbait euskara idatzi ikusi nuenean. ¿Y qué es eso? Eta esan zian nire aitak. Eso es vascuence, lo que se habla en Gipuzkoa y Bizkaia. Nekien existitzen zenik ere. Orduan ez zegoen premiarik, ez zegoen girorik, ez zegoen... Orduan askotan inguruneak markatzen du premiaren neurria, eta batzuk egoera berean erantzun aldekoa emango dute eta beste batzuk paso egingo dute euskarekiko. Orduan, premia da kolektiboa eta individuala, hor nahasketa eta, bueno... Ez dakit bigarren galderari zer... planteamendu egin diozun. Labur esango diazun mesedez, bigarren zea zein zatzen. Zigorraren kontua. Zigorra. Bueno, zigorrak agian beharrezkoak izango dira askotan, ez da. Ez dakit. Nik delinkuentzia mailan beti kezka bat izan dut, delinkuenteak berreskuratzen dira gizartetik zigorrarekin bakarrik. Egit. Igual beharrezkoa da, baina beti zalantza hori izan dut. Badago zerbait bultzatzea zigor hutsaren eskutik, edo kontrako erantzun gogorrak areagotzeko arriskua. Egit. Hor nik uste... estrategikoki ondo pentsatua eta gainera zigorrak eta derrigortasunak ez dira denontzat eta berdinak eta ez dira beti berdin baloratuak izaten. Ikastetxetan neskamotikoak euskarazko ereduan murgiltzea batzuentzat derrigortasuna da, exigentzia, konotazio negatibokin, eta beste batzuetan da premia, eta konotazio positiboak. Orduan, ze parametroetatik begiratzen dugu derrigortasuna, zigorra, edo aukera, edo neurri positiboa. Oso, ez dago erantzun bakarra, eta bueno, horrelakoa da gure gizartea. Eta ikuspegi eta kontrajarriak, divergenteak, eta hori da elkar bizitza, horiek kudeatzea, eta aurrera egin ahal izatea, ez da? Parametro horietan, eta hirugarrena barkatu. Hirugarren. Ez da, hirugarrena, zer, bueltatzeko? Aukera badauka. Nik zigorra eta obligazioa planteatu dut, hau da. Gau, zuk dioztazu parkatu, ez dut debatean hemen sartu nahi. Edu igual debatea gero bukaeran edo gelditzea, bestela luzatuko zaigut. Zuk esaten duzu ingurunearen arabera, begira, zita bat egingo du, ja Aresti daukagun ez hemen. Aresti kontatzen du, netan, bere auzoan, entzun ziola Andra bati, frankismo gogorra zen. Entzun ziola Andra bati hizkuntza batean, danaiari galdetu zion, hori zer da? Danaiak hori euskara, bertoko hizkuntza. Eta Aresti, bertoko hizkuntza, eta nola ez dakigu, eta horra zizen ikastu. Zu diozu, inguruaren arabera, ingurumena markatzen du. Eta zer markatzen du ingurumena? Legeek, ez da?
Hau da, hemen orain Bilbon, Euskal Herrian, obligazioa daukagu gaztelera jakiteko. Euskara jakiteko ez. Orduan, ingurumeno horretan zuk esango diaz. Noragoaz. Markatu, debatean sartu nahi orain, baina bakarrik kontradizioak azalera. Bai, bueno, ingurunea ez du bakarrik marko legalak markatzen. Gizartearen percepzioa eta gizartean egosten dena eta gizartean erantzuten duen marko legalaren arabera Franko garaian etzen euskararen aldeko ezer egingo eta egiten zen. Orduan, eta bueno, uste dut Aitorrek badauzkala horren inguruko planteamentuak, ez da, Aitor?